Gaur, gizakiaren historian zehar egon den jeinu bati buruz hitz egingo dugu. Matematikaria, filosofa eta astronoma zen. Bai, gaur Hipatia de Alejandria ezagutuko dugu. Hipatia Kristo ondorengo 4. mendean jaio zen, Alejandria hirian. Garaiko gizonek baino askoz gehiago zekien matematikari buruz, astronomiari buruz. Hipatiak Aristotelesen eta Platonen ideiak ikasi zituen. Eta horregatik Alejandriako eskola neoplatonikoa sortu zuen. Bere helburua zen munduaren funtzionamendua ulertzea eta azaltzea. Eremu desberdinetan aurrerapen handiak egin zituen. Matematikan Ptolomeoren obra hobetu zuen. Astronomian orbiten eta planeten mugimendua zehazten lagundu zuen. Eta teknologian astrolabioa hobetu zuen. Nabigatzeko funtsezko tresna izan zena. Hipatia historiako lehenengo emakume matematikaria izan zen. Zoritxarrez, kristauek eta paganoek liskarrak zituzten. Eta Hipatia zientziaren eta pentsamendu askearen ikur bihurtu zen. Hortaz, fanatiko batek Hipatia hil zuen. Garaiko iritziak zioenez, jakinduria emakumeen eskuetan egonda oso arriskutsua zelako. Hainbat mende pasa eta gero, Hipatiaren izena eta ibilbidea birgogoratu eginda. Eta zientzialari askorentzat erreferente bat izan da. Hipatia de Alejandria bezalako emakumeek historia aldatu dute. Zuk ezagutzen zenuen Hipatia de Alejandria? Gizakiaren historian zehar hainbat jeinu egon dira. Eta ona ekarriko ditugu. Zein izango da hurrengo erreferentea? Hipatiak erakutsi zuenez, jakinduriak aske egiten gaitu. Eta noski emakumeek zein gizonek elkarrekin lan egin behar dugula. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.